Sakanako ibilaldia. Guztiontzako aukerak ematen dituena. Familian eguna gustora pasa. Sakanako paisai ederraz gozatu. Gure herriko leku historikoak ezagutu. Kirola eta esfortzua maitatu. Eta antolaketa onaz disfrutatu. Horretarako, 3 ibilaldi mota dituzue aukeran. Luzea, 54 kilometro eta 3.100 metroko desnibel positibokoa, aurten ibilaldia aldatu da eta agiritik jaitsiko da Madotzera. Motza, 27 kilometro eta 1.300 metroko desnibel positibokoa, eta txikia, 14 kilometro eta 700 metroko desnibel positibokoa. Korrika egin, ibili, deskantzat, hitz egin, jan, barra egin, ospatu, edan, jolastu, lagunekin egon eta oroitzeko egun bat pasa nahi bat duzue, etorri apirilaren 29an Irurtzunera. Zain gaituzue.